Atzo eman zitzaion hasiera Euskal Herriko emakumezkoen 3. kopari. Maiatzean hasi eta abuztuan amaituko da Euskal Herriko emakumezkoen talderik onena erabakiko duen txapelketa. Kopa hau, apurka-apurka, erreferentziazko txapelketa bilakatzen ari da emakumezkoen futbolaren barruan. Taxoarren gaude, Osasunen egoitzan, eta gaur bertan hasiera emateragoaz Euskal Herriko emakumezkoen futbol 3. kopari. Beste urtetan Atletikek eta Errealak izan dira txapeldun, eta oraingo hontan talde nagusi bezala baita ere Osasuna sartzen da. Pues el equipo lo veo bien, un final de temporada bastante bueno. Los resultados la verdad que no nos acompañaron al final para el objetivo que teníamos, pero bueno, nos hemos recuperado bastante de los últimos resultados negativos, y esta competición de la Copa es la primera vez que la jugamos y bueno, por lo menos la encaramos con la máxima ilusión para poder optar a otra eliminatoria, que es lo que nos gustaría. Esan bezala, atzo jokatu ziren lehen faseari dagozkion bi partidak. Alde batetik, goizean Taxoareko zelaian nafarren arteko neurketa izan zen. Osasuna San Juan hain zuten ere. Eta 2-0 nagusitu zen etxeko taldea. Lehen aldia zuten gorritxoek Euskal Herriko emakumezkoen kopa jokatzen zutela, eta harrera ezin hobea izan dute. 2 golak Leire Fernandezek egin zituen, lehena lehen zatiko azken minutuan eta bigarrena 75. minutuan. Talde gorritxoa nagusitu zen ia partida osoan zehar, eta gol aukera handirik egonetzen arren, bizi jokatu zuten bi taldeek. Bigarren zatian batez ere, tentsio handia nabaritu zen jokoan. Nabari zen derbia jokatzen ari zirela. Bigarren zatiaren erdialdean, epaileak San Juaneko entrenatzailea bota zuen protesta egiteagatik. Kaixo, ni Maite hitzen naiz, Osasunean jolasten dut eta 15 urte ditut. Hasieran oso ongi, baina beraiek ere rival oso fuertea izan da. Kostatu zaigu, baina azkenean 2 gol sartu ditugu eta errazago izan da. Emaitza honela, Osasunako neskak sailkatu dira hurrengo faserako. Beren aurkaria, Abanto talde bizkaitarra izango da. 3-0 irabazi baitzion Saimilnazio taldeari. Bigarren faseko neurketa beraz, datozen asteetan jokatuko da.